Bueno. Gaur astele natan bakizuie tertuliz edakule, tabarikutan bebai. Gaurko gaitxu eganera portu guztiko egitura. Bermioko portu dalata, okinguamen tertulize geure tertulikidekaz. Gaurtaku geugaz, Marta, Ainara, Inigo eta Hilario. Beño laukin zandun tertulize, Guggenheim urdei bai dala eta San Juaneri behin zantzagun eipamena. Eta gaurko tematxugaz, hasi baino harin hau. Bota zandozkuien WhatsApp bat imingot. Ja, aurdue. Beitu, nago entzuten debati, eta gudok izan, ni zarri orain egunero nabil Bilbora. Eta Bilbon emote dut gorrotue, entzuten egin ¿este es el autobús que va a San Juan de Gaztelugatxe? No, es el otro, que va a Bakio. Deitzen kabrie, ahora entzako berbie, da esaten zatxoperari. El de Bermeo también te lleva a San Juan de Gaztelugatxe. Eta hori, kenduti hori autobusen, da gero beste gauzea, moiluatik urtetzen dagoen autobusek domeka baten, ordubide egoteko, ez da deretxorik. Osea, da esan hozti hori txoferrak, geu protesta bidure, ze horrentzako be, ondo datortzuela. Bai, klaro, ez badu protestaten eskatuten, autobusek ez dago ilan da horrentzako dela, autobus beti mitxe, iru biargin okitzie. Erresumen bat egin bai hau da, gauza bat, larro egiten dido, hilabetien ikusi dutena autobusen kontuen. San Juan de Gaztelugatxe va de Bakio a Bilbao y de Bilbao a Bakio. Bermeo no existe, hori da berbie. Bermeo no existe, dino, audizonek. Arratsaldeon dan hori. Arratsaldeon. Zer lan zabiltzie? No, ederto. Ondo ez da, Bai. gaur astelenan kosteitzen dago eta. Ia, behin alizan zari egon, edo ez, non orke gure badauen, audizoneri, eritziz emon, aur dako zuie, bestela, aurrera ingo. Bale, ez, bakarrik puntualizazio bat, benetan, esan dauena hori personiek errosoi dako, no? Normalien jentik zeitzen dau, Bilbotik Bakizora hartun autobuse. Zer pasaten dabe bai udien, horrek autobuse duzenak Bermiotik Bakizora, diez, ustaien eta bustuen, iraien kenduitzen diez. Orduen, hauri beda rebindike bidune danon artien, egize da, geukin bidule horik egimini, eta guk ni turismo non nahien udien neuk esate zantzatien eureri, ze kexakon diez horretaz bebai, ezta? Zelan gero iraien kenduten dan hori autobuse, eta jenti iraien turismoe iraien bebai dau. Orduen, komenigarriz esango lekide iraien bebai autobusekotie. Orduen, geukimin biduz horrek kexak, hori autobuse eskenduteko. Gero, turistek geizenetan pentsaten dauie, Bilbotik, direktamente nintzen daue, Bakizoria, hori alan da, geizenak alan nintzen dauie. Bebai daue, beste batzu Bermio arte etortzen dizena, Bermion aprobetxa, Bermio ikusteko, Bazkaldu eta zuen San Juanera. Hori baien bidune danon artien rebindike autobusek eskendutie, ordutoi gehiz dau Bakizora, eta asteburutan, enbede ordubirik ordubire, orduro. Esan dauena errosoi dako. Alan da. Ni pentsaten dut, Espainian erretuten, autobus nagozuzik entzin dauniko txikitsu edot. Alan da, txikitze. Ez da urte guztu izen bada. Ez, iraigin ez da, bakarrita, ustai eta guztue. Hori, beratzi amarre personantzeko? Kenduitzen daui gero iraien. Ni pentsatu, urte guztiko hori dala, Ez, kenduitzen daui. Neuri montoste, ikusi dutelako nino izolan, Rebiseko gaurko tematxue jorretuten gauzen artien. Gaurko temi da, portue. Izan duen berba, entzun duen bai orain dela urte batzuko tertulizetan ketepego goten zaten zinen portu dela eta geuri dela ez dela zatibet bestie. Portuga, zer pasaten da, ze uste zuiez. Eta geure tertuliakide, consejeros de expertos, consejo de sabios.
Zer pentsaten zure? Bata bestirik ez pasaten, boliek, bata bestirik pasaten. Bai, ze, bueno, portu ebakizu Hombre, portoko temie, aspaldiko urtitan, pentsale, obatu ingela gauze batxutan, bai ez danatan. Ni pentsale, batxutan, atzera guzela, enbez de aurrera. Bueno, zeren buruz mejora dan, gusten dulako movimiento gizau dana, gente gizau dator, bai, karo, pentsabidena da, gente gizau bai, etorri bai, zelan, zemotatan. Kotxi edo zeleguten itxitxe, estableko bat, porto, danaku daui portora bajatu, ez da gure inope aparka goiko aldetik, bai, daku, hilariok esan zaun, petxa dut aurrera hau, aparkaleko mandu dakuan, kaposantun albuen, bai, ze pasaten da, danoku du, beizen erpan egon, ez du gure inoke bustenan egon, eta auri da pasaten dana. Gauze txarrak, bani petxa dut, hainbet, trafiko goten dana, sobre todo ude zae hor, sasoien, negargarrize da, anain bitzen dagen beste jenteaz, ez dut pentsaten neuk, normala da Nikolan personak ibilbi dauna paseuen, dakun porto politxegaz, ni pentsa dut beste era batera plantibilik dizela gauzek, sobre todo sarreran, portoko sarreran. Eingiez, ondiez, onzan zenbakizekaz da dana, imin zentradie, pibotik urtetekuk hainbeste diro gaztazien, barriro guzela esaten, aurre bardin izaketun da. Eta ezetako bez, diro pilo bat gazta, da geratu diz, en la nada. Ze, ez da bibalizo, handauz pibotine horrek eta da, ez da bibalizo ez dako be. Eta ni pentsaten dut, zeuzetara, lelagoko gauzie, portokue hau esaten, hauri dala konpondu bidena. Dauen arazo handize da hor da. Nahu esaten, datorren turismuntxako, datorren turismu, jenti datorren atzako horrire, disfruteten egune pasaten, erozerna. Neure ustez, Eta harrikuek, ez da? Eta harrikuek, bai. Bai, errikuntzako onurien hau eskatuten, errikuntzako onurien. Marta, ez? Eta ni pentsaten dut, gauze bat importantie, ez da inizelan aldan konpondu hori portoko gauzie. Bai, nik neure hori esangot, hanen biden marka lelau. Marka zema kotxek abiten dizen. Marka edagudot zen, zemate aparkaleko dauzen. Imini, konta egin betegin, 120 kotxe sartzin diz danatara. Zeuzetara, ez da inik gorrilak erozer imin leiken, bai, kontrolak idakola, zenbat aparkaleko dauz, 10 kotxe bakarik aldauz hartun zubitxik portorantz. 10 topi daueneko, 2 urten daue, 2 gizau, 12. 12 arte aldau izartun. Ez da ulekorik, ezin zu pasaportora, tienes que dar la vuelta y tienes que encontrar aparcamiento por otro sitio. Bai, zeitxik aparkabizu portuen, hori da gauzi, zeitxik. Ez da huelako non aparka. Kansan daulekue. Bai, bakat hori behin mintzean. Claro, es que dana da, hankakora dako guna dana. Es que nik ez dakiz badan bermeko portue, edo noren portue. Noren portue. Txeti danarako, es que ez de puertos, es que... Hauri da gure portue, erriko portue. Bai, hori kantzak usan zuna be, bai. Ados nahu neube. Handauz behitu zema zare dauzen, arbolak eta dago urten da, nire etxe noren adiez, zertarako diez. Kendu, edo konpondu, edo batun, edo zozer. Dandauz, hanbesteleko. Bai, erabiltzen diez? Horrek arbolakaz erabiltzen diez? Ez do, petxaten. Da ez dauz loize, gordeteko ergozek? Handauzen horre zaredan gordeteko eleko asko bide. Bueno, egon bidadez, ez da txarra, zure zakerie, ez da txarra. De hecho, apuntete, Carlos, te marta. Hainbeste leku eda apartateko. Leko pilo bat, kotxe pilo bat Da, kobrata. Kobrata. Bai, hilariok esan zaun hori baino lan bai, da ez dut topaten txarto, Kobrata. Ez dut topaten bape txarto. Sikeran kanpotik datorrenak, Claro. Beron egizunak esan zauen, datozeneko kanpotik, erosu bazuzen kanpora, gernik erazun, haike pagar. Mundekara bazuzen, ota dau. Osea... Errikoek ez, bai kanpoko paga. Nik ez dut, geugariz memeluenak. Beti. Ero ez da iniz zer esan. Goiko mandan bebai dako aparkateko, Campo Santo mandan. Bai, inok ez da duten moduen, ainara, inok ez da gure zuen. Ez. Goiko alditar ez da gure gudu dana pres eskutara emon. Bai, debekatuteko egon behar bada,
Eta aurrera guaten... Leka itxun zelan da? Ni pentsatzen dut debekatute ez, bai ez, zelan edo alan, bai, neurtute edo normalizazio bategaz. Ez alan, reguleta, reguleta, ni ados nau. Da kotxik egotik alanda guzti, ni ez dut ikusten ondo. Ortobanuz. Eskanin eskestaku bai. Kenduti horre... Ordenaten bada dakogu danarako. Bai, kansan be, kansi puerto zenabe da. Hori da gauzi. Udaletxik ez dako eskunik. Hori da gauzi, Ebe horre, gauzik haulen. Ez da norberako dauen moduen gauzek askotan. Norarte dako eskumena. Alda, puerto segaz berba egin, ez da, petxaten du, baietz, pero bueno, ailegaleike konponbide batera, hori ba, ez da ipa. Primero, lela zesarrin bilekide, no? Das bado konponbide di. Lehen da, entzudotamen, lehen baino txarreu. Lehen baino txarreu inigo. Baino txarrau aurre gauzek, nahu esaten. Lehen bebe kotxi pasaten zaten. Bai, ez. Baino, beti gauze, nik ez deitzelan ikusten du askotan. Bizigari paraizo baten, Bermeon. Askotan gari negatibuek, lehen baino txarro, lehen baino gauz, 180.000 biharrez hobeto. Segun eta zetan. Lego portue, enau esaten, orain, nik arrantzak mundue, portue, portozarra esan zule, portozarra lehen baino politzau dobeto. Bai, horretan ados, zeuaz. Lehen baino, igual gitxitzuo, bai, konpondu bidela, zeuen nago. Bai, zeuzetara. Lehen bezat esan da, udaletxik ez dugu ez da, udaletxe, bai, lehen udien besta ibotesan horren beste gente. Orain, udien masifiketa dau. Sobre todo, asteburutan da, eskandalue. Gero, zelan konpondule. Nik ez dut ikusten holan errez, porque ego nahi itzaldi baten da... Dauz, amarrata dauzenak. Aretako deretsue sartxiko. Ez bermeoko portue. Etxon, maize, eta leko darata. Genti bizide. Are deretsu dako bai. Debekatute ez dau parte zarrabe. Parte zarrab ordu bat zuten. Zu parte zarrekuek, hanbizidena kotxigaz pasaten dira. Hor portuen, ni nahi bizi, bai, deretsu dako bizidenak pasateko kotxigaz. Bai. Loize tauz. Bai. Da ez dauzena bizime bai. Horren bidena, horren, nik usten dut, hor dabiz, betxaten dut, lehen behi bizien, lopatak ez da erreza, kortoz, bertan biziren gentie, da marrizte. Bai, ondongo lekire. Euren artien. Hor erabaki beta. Hori bai. Orduok ero zelan ez daitxe. Hori ja. Nik ez dut ikusten... Horrek irug batzin badien, da hintzen badien, da akordaten badien, txapo. Zelan lehi, parte zarrilez igual, ordukaz, bai, bardin arrazudako Suzuki imagine bizizarala portuen, pasaten bazan arratzadeko lauretan, zezako zazu izetza, da parte zarrek baztarrek uri baietza. Ja. Zeuzelan konponbidea honen bidau. Alan erolan, Hombre, Hilario dagoena zan da, orain hobi hau dauela hori, zelen, ez banauen erretuten kamioiek eta bebe pasatzen zadizen. Orduen, handik eta ona, zeu zer hobetu de, hor sentiduen. Antxe dauz transformazio intergala intzeko portuen Bermeon. Betu, Bermeon horren kaso baten aurten, gaztada, batuk edakot eta pentsaten do, 7.000 euro. Karrutan hori. Zeltzita horren karruna lotute, karro kimintze dauz, bai lotute dauz dakulakon hortube. Bai, hortube eta bestie. Eta bestie, horretauz itxaroten. Goiziono nahi hortube barruen. Ea, noize otako dan, hortube udaletzina da, akordo batako nire, borkorrezta pagaten karrorik. No, herri guztizek ez dako partikarari pagateko karruek. Eta akordo bat hau ondo, lehen bebai eta orain bebai. Nik ez da induz botako da. Datorren urteko, gaurko notizi fresku dago, emondostina, ez da itxin jakingo dauken tipai. Datorren Madalenetako prestuko da biokin ja.
Goizion esan dozti, Hilario, Bai. Salduten dut, neuk erosi dutena. Bai. Bertako batek esan dozti, Ia, zuerti bakunda, bertan ez badun mundola. Eta, bueno, parrunu nahi da badu, martxan, Hori gona pentsaten. Hori guztalo marta esateko. Hori arratzanitu. Nahiko lan daue, eta dausenak nahiko lan eitzen dauz gero, Hiru laguntzu, da gazti eta uselagon orain, nautiko peskerako. Gazti eta biltzespillo bat, Gero hauntxe, estudiantiek. urten daue lanak, hartun dau enpresa batek, zamako minero, enpresa batek hartun dau, edu fabriki, hauntxe, noviembren azten da beste mandan, hau gero etxengo da. Bai, kiroak kurik hartun dau behori obri, eta hori be milioi bitxe pikude, ez decir, badue. Gero zeri zelan konponduko da, babitu, beste eune palan ordu ez amarrateko, kasi nun aurri. Amarrile beteko berrie. Kasi nun aurri. Ze arazokarko da horrek? Zeinek parkatu Kasi nun aurri pantalanak. Ja. Orduen, itxigora eun. Zer arazokarko da, horrepekarko da. Bai, horre generalmente dana pagaten deulez, horre pagaitzen deule, porto danatan. Nori paga, porturi edo udaleari? Ez, udaleari, zuri danak, porto sekuda. Osea, udala ez da bataten ezebez hortik. Ez que garbitzu beste huntzen da, deretzori bestako da, gazta beste huntzen. Puerto Zetako, Marta, guzko, zu Puerto Zetako garbitzasune gentemi eurri berane. Udaletxik. Eta gu baino garbiz hauek, hori bai esango. Portuen dauzenen... Super garbi dana. Bai. Portu erronpolasa... Marta, dauzen enpresa danak, tabernak, portos pagaten dugu. Terrazak eta hori portos da. Ez udaletxiri. Udaletxietako lamerie eta frontoien hori tabernie, besti dana da... Bai, porto zena. Vale, da porto zer moten dago eriria, kambio. Teitzela... Zebez. Da jantxin errize kaso baten. Jantxi zer. Jantxia, zuk imagine Porto Zarra ez dau vaporik, espadeu mitzen pantalanak eta horre milioik espadik gaztaten, hauntxe karrutan kaso baten, bueno, hauten, 8 milioiek gaztada, 7 milioitxe beratzi milioi. Katalanatan. Ez, karruketak entzien, derreformaten, eta gauzak itxen. Edu fabrikie, kanpora du edu fabriki beste mandan ingo da. Da zingo da hor? Horre edu fabriken du kuluena, bide bai, eta kurroja. Bai, azkenin holan da, Hilario. Eta... Topaten ibil nahi da zutu, zino, ez nuet ustu topa inope. Kapitanize bai. Kapitanize bai. Guk esaten duen hemen komandantzi ze. Bai, komandantzi ze. Kapitania, kapitania erderaz. Liberetak eta honek gauzek itxita, antxebe badau. Lopazak hori deu kofraizen alduen. Bari mongotxo fesin itxik. Beti dana desordenata. Bueno, ni pentsatzen dut portue gauzona, pe bai ekarten dauzela herrire, no? Osea, voy a ser el abogado del diablo, ezta? Portuek, ez, bai, gudot esan. Portuek jenti bai ekarten dago herrire. Bai. Orduen, aberaztu beba itzen dago herrize, porque baguz portu ikusten eta jenti konsumiditzen dago, tabernara due, dentatara due. Zeu zer positibo bai portuek ekarritzen dago. Hori erregulen biliki dela trafikuna, ados. Bai, edana negatibue, nik ez dut ikusten. Komune, adibidez da negatibue. Andauen komune. Zer da? Zer da komune? Komune ez tarrauntziz zer da? Bai, de todo. Ikusi, no, nezik iritxe. Askotan handauena, propolase entradan dauena. Askotan... Zertarako mitzen zu hori. Horre ez dago segimento bat eta horre... Nik zaztarrontzi gehiz dago iminbilik idotez portuen. Hori bai, esaten dut ametik, inokentzuten badagoen be. Zaztarrontzi gehiz dago iminbilik idiez portuen, porque ez dago zaztarrontzi bet. Ni beste portutan bez, zu ez sumai, osea, getariz eraz zaztarrontzi detako zuz... Amen, zaztarrontzi egin iminbilik idiez. Eta getarizen ikusten zuz kotxiek portutik. Ez, bai, bueno, bai badinotxo pa, ados nao, zelan dauen trafiko fluido bat, eta horik egin bidela regule. Horien bide, regule. Eso es. Bai, Hilariok esan dauen moduen, lehentik eta ona, hobetu itxe. Bai, hombre, ez dago zen. Orduen, zeu zer positibo bai baku, no? Getarizen bardin bajituten die, portora, kotxiek. Bai eskoiko mandan, Bai, egun biego nahi gane. Deskerra mandan, gutakuna getarizek ez dakola, gutakun lekue, aparkar lekuntxak. Eta guk, dako asko, imagine frantzune,
Frantzune hauntxe ingo dau, june izaten, bueno, jake urten dauen, frantzune hauntxe aztilize dauena, kanpora duen. Kanpora duen. Bai. De momento, hori garbitxungo da. Bueno, zati eder bat ongo da. Hor gero proiektu bat hau. Bai, bueno, hori gero ingo da, lutxerako ez gero ingo da. Hori bai kentzin da. Loi dauelak onda zikin da, eta kejaintzen die bazterretik, eta bueno, hori hauntxe kenduten da. Baina aurro baten esan du bardin. No, ez kanpokuek, orain kanpoko gitsi dauz, ez da? Bueno, bai, gitsi hau. Zema kotxe dauzan, dana, da nortzutie, herrikuek. Komo gaiz gara lakon bebai, Bueno, da gero beste gauze bat, apurtzu eta landezbi eta apurtzu eta asuntue, berore portu epe, bueno, esan ingot, martilluek, herrizentzako bitu zeremon dauen. Bizize montxo. Bentsakotxe barik, zelako esango zan. Kotxe barik, esango zan. Kotxe barik, ni pentsatzen dut hori ezin esku izango dala. Porque hor, barkuk eta dakoien jauek eta horrek dakoie euren eskubidie atxez eta horre zeitzeko. Ze dakoie bertan, barko bat pantalanako, da horregaitzi pagaitzen daue orduen euren deretzen dauz. Zer eguten zu barkora, egunero? Bueno, bai eski hori... Bainue, traje de bainue, mochilie, zer bizu egunero, bai eski hori... Atunek atabizuz, ez da? Bai eski, Marta, bueno, bai hor ez dauz bakarrik atunetan zuten dago. Bai dauz. Disfrutezen dauin ape bai, asko dauz. Bueno, gauza bat disfrutatia. Da, kanpotik etorren dizena. Danatariku dago, hainbeste dauz da. Zuk imagine, Marta, ez dagoen aparkalekori, ez da? Bale. Bai. Eta non aparkau? No, eski hauri de gauzien. Gautxe bat da? Puerto zena? Bai, Puerto Seketxungo aparkaleku herriberan, hori ez da Puerto Seketxie. Eta zeitzen da Puertos. Zeitzen da Puertos. Puertos, Portuna. Herrirentzako zeitzen da Puertos. Ba, izatzu, hori gaur egunien, eskerra berari moten duzkuna bizize. Betu, itxaroten dauz, pantalanak ingo die eun, ez dintzen eun, laro eta ez depa dien. Betu ingo dien. Kasi niun aurrin. Laro eta mar. Duez. 300 baino gizadoz apunteta gentie. Bai, dano. Zer ikarten dau? Ba, kanpoko, nik ez du petxaten dana permotorak esango dina. Horren gaine, orduen, kanpotik datorrena, zango dau, gaztako dau, ero zeu zeringo dau Bermeon. Bai. Porque Anoe bako Bermeon, imagine datorrena Gerniketik. Ez da guarteko txikito bapez, da zuko da korri zen Gernikera? Bueno, danatari gongo da, Bai, niretzako garrantzitsu da, Bermeoko jenterako gauzeko kitxi. Adibidez, piztina naturalak, goztako gu piztina naturalak. Portu Sarrien, azoi zati bat, adibidez, piztina naturala. Beste zati bat, berbiutar guztizak ez dako zelan da, horre motorra, lantzak edo horre. Bai, jatiek. Da beste berbiutar guztizek, ez dako egu deretxorik disfrutateko portu gaitzik. Ja, bai, eske Marta, eurek ordein duintzen daui eta horrek itxerritzik. Bai, portu zeri, zer ataten da bermi horretaz. Bueno, ba, jenti, erakarritzen dau jenti, perrire? Imitxe badabe... Danatako beran... Barkoek beste aldien, bebai ekarko dabe. Zelan beste aldien? Kansan. Bai, han bajureko vaporatako zu. Zenbat. Amasei edo gaur egunin Bermeo. Eta zenbat leku edaban, imitxeko pantalanak. Aurtako zuie Google Eartheko argazkize, ikusten zuien moduen. Bai. Hau da Bermioko portue, lehen esan zuia mendako zuie Getariko portue, bitu. Bai. Getariko portuen dako zuien aparkalekue. Bai, bako aparkalekue, hilario guzan dago lez eskuei, bai. Badako, ikusten da diferentzize portu batetik bestera, hau gero plaizi data. Bai. Eta geure portotxuen, ba, mendaku, orain igual, justo hemen argazkizen, ba, igual faena nongo diaz, bat, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Bai, busek, bat 2, 3, 4, 5, 6, 6 ebarkazio, bai, bueno, bat abestin algun imizketero gizau. Martilun dako zu beste 3, 4, bueno, bat nire, 14 dila pentsatzen duten. Dik ez dakitze, bai, adibidez, bakurako itxasontxik, ezin di espara han, zelan da, gizona eta moien, atxien.
Hor kortesiako pantalana atxien. Hor, motorrak amarra dinozu fijuen, Marta. Zoitxik. Esaki gaitxik. Nego bueltan, hor leku. Atxineko egu fabriken atxo mandan? Ez dago aporik aguentako da. resakan. Resakita turbalek egun da. Ni pentsa oso gaitzit zela be bai horre beste mandan horre motorra. Euretan busetan amarra eta be, zeukusi zego gitzan dule, atxinen da, hau txepe bai. Bermeo ez da getari nire sarratu. Sarrat, eso es. Bermeo izarotako. Aurre zoten dozu sartzin da zu, bai. Gero kontu nukin bidu, hor karro bideuzela. Hor karrutan, hor itxibizu, bajureko baporak ero batan bat, ero... Ez da ondarrogu bat onkarrora, ero hori peski da. Martak esan dauen arire, lekue amarrateko obia usango lekide, kansan, beti amarrate esan du, kansan da. Kansatik kofradirarte askotan pasat esan gari zen. Motorrera. Kansan amarra eta kansana. Kansako molie guztize, oten diz amarrata. Busetan bebai, bai batzuk oten diez, molien amarrata. Bai, gutxute esan, pantalanak, kansan, apakateko bai, kansan. Horrek sari edauzena hor, noren atiz. Pantalana, a ver, Marta, pantalana kansan. Orduen enbarkazioak izin jabia marra. Pantalana badago. Ordenate mazu, dauleko edan antzako. Dauz gara dana desordenata. Kofradizia hemen, edurri fabrika beste alien, un poco de orden. Hombre, gudot esan, gauzek itxeko, ez da. estudiz eta onko ingo daue Puerto Sec, me imagino, zuk esan zuna Hilario, hartzan aurrinduz, no? Pantalanak. Estudiz eta onko hori dana, ez molestateko porturi txitzeko libria, hau, dinon neuke, Bai, kaso bat... Hau txepe bat dauzen, aurra guztien da argazki zen ganera, dozena bat eroten dizamarrata, dako euren... Berriro esaten dut, ez dutena aurrezten da esatateko. Erdize, ezer portuzetik. Bai, Ataten du, Marta. Bai, genti torko da... Martaten du, bai. Ez da gentie, horrek diru bai dakar herrire. Ez dut ulertuten, herrilek ez dago ataten dizu. Ia, zuk imagine, Portosek ez dela hintza pantalanik, ezebe ez dela hintza. Arduan gauz, hilze. Nik ez dut izan euskit pantalek beste aldean imitzi. Kansan. Ebez de horrarrien. Pantalanak eta parkalekuak, kansan. Horri zizu pantalanek imini, porko dako zu kongeladora bat, berdelantzak eta gauzek eta non itxeko zu pantalanak. Hori da gauzie, lehen esan du gauzie. Dana dauz desordenata. Zin mizu plan bat, hori plana egin... Hori nik usten dut, hori daunen plana da aurrera duna. Bueno, esaniko, pentsaten dute egun bon gitxi barru txibitzako jenti eta pozik gerratuko dela. Ez dino gila user, porque Aztili nobeda hona dator direko, Aztili buruz, batabatek esango dago egun gitxi barru, egun bi, hiru barru, nobeda hona dago. Eta orduan godoten esan, ordana, garbitzute dagoelez, bai kontu nukin biduna da, hortik, ara, bai kirola. Bai, hantxe planu ikusten gauzelez, itxukia modernizeta dauta, lago kauz ikusten, portue. Jauzi bizarak entzure betu du daun kongeladori. Bai. Bueno, hortik, kofradire, arte. hor vapora dauz. Hori zitzu pantalanik imini. Orduen. Aztilezena nobede dengo da, esango dago, esan bidauenak, eta hortik dana kirola due. Dinoztazu, zer emoten da, aurriko mongozko dirue. Kirolak zer guzu esan? Kirolak gudu esan, ongo dalakon gauze kirolekuek, eta beste mandan... Porto Deportivo... Eta beste mandan du ez, eskolak intzeko, bela, etc. Eta gauzetxu bet, gente, nik ez daiz bai, ez da ezin esan bebai hau dala nonona, hau kamsie dako la jurisdizinu edo batzuk eta hau beste batzuk portosarra. Claro. Zamen ikusten duten agaitzi dino EKP, Euskadiko Kirol Portuak, Dana Eusko Jaurlaritza. Dana da, Eusko Jaurlaritzaren ente publiko bat da. Euskadiko Kirol Portuak eta instalazioak nautikoak eta horretaz loturako zerbitzuak planifikatu, kudeatu, sustatu eta ustietzen ardura daukana. Bai. Egunerokoan honek dakar, amarreak eta pantaila kudeatzea, azpiegiturak mantendu eta hobetu egitea, tarifak ezarri eta kobratzea.
Bai, alan da. Eta kabukeran dino, emankia portu zerbitzuak gainberatzea, segurtasuna eta inguruna zaintzea. Eta nautika kiroleko jarduerak eta ekimenak babestea. Horregatxik esan zan Martari, ez dut ulertuten, ez da hori itxintzen dira. Ni neu busu zan Marta, neure opinioa. Mikrofonora mesedez, Hilario. Neure opinioa. Mobi gura oso mikrofon. Nik ingolikitz, plataforma bat, neuke, Hilario Murino, kasinun aurrien. Zergaitxik, esan dize, ontsa daue, seinalizeten daue, bueno, hautik, da zeitzik plataforma muerto bat, autobusentzak, eta tazientzak, zeitzik, betu, dinu trafikue generalmente autobus danatu ez librutegire hartien, eta gero martza atraz. Kontu nukin bidu, debekatute dako txoferrak, hori izan dau txoferrak, autobusek, Bizkaibus donek izin zeuden martza atraz inoz egin. Hor nik ingolekitz, rotondien pasa, da Bilbokules kaso batera autobusek, 6 autobusentzak eta tazientzak. Eta urten bebertati segiduen. Ez esplike Bai. Hori, nik ondo ikusten dut. Garbitzu, da kotxik eta horrek, aur lamenan dauzena kaso baten, horrek kendu. Bai tazizepe bai. Nik, pentsatzen dut hori ondo torkulek. Bueno, pentsatzen dut. Bakitz genti dagoena pentsaten, eta bermeok ezako beste, gaur egunien beste biderik, aurtik atabidula esnie. Bai, bueno, zauzkentzen lekue, itxosuri. Bai. Ez da beto inori kansan, ipini trena eta autobusez alkarrez. Eta kotxintxako aparkalekupe bai? Bai. A ber, garnik ezen dako trena eta autobuse alkarrez. Gero, gu dut esan beste gauza bape bai, gu be garalakupe bai, Gentiek, bajateko herrire kotxi be bai erabiltzen dau. Ez dako zentzunik horrepe. Garajitakuz. Ez que ez dakitzen landoko izena, ez dakitzen da horren etxien orain, lehen korralezen etxien esata. Bai, horre estazioa aurrartitu, hori estazioa da. Hori estazioa maitzuten da terrena, errebuelta, eta gero dako 20 metrora artezien. Kansako sarreri dinozu, Marta, korralezen etxien. Hor debekatuten gabiz terrebuelta, ez decir, hori probite dau, no puede terminar ningún tren en una curva, da errebuelta baten. Hori abisuko emondo dauz, euskara itxai. Hor ez da purbarik, hori gero dau. Trena sartziko bai zutino zulekun atzineko korralezen etxie, horra estazinu duen. Hori dan estazinu da. Estazinu barrize. Bueno, hori esan behitu. Bueno, barrize, ja, se entiende. Horri zuke zuzetu, bai horre esatezan dalen karga y deskarga. Trenatan etotezen deniko guzek. Bueno, bai, zutinozuna kaso baten, hor autobusek non emingo zugero aurrien kongeladori dut. Claro, ez dago zu hor, maniobri itxeko ben non. Hori bat, eta bi, zuke esan gentiri bernotarrari, arazun bidero autobuse, desangotxu bate baino, bai, ez txetxik ez dugu mitxe mundekan autobuse. Hori, ari gaukin, Bai, azkenin genti danatako dago, Nik, neuk, esan dauena Bizkaiko... Bueno, bai, nik esan dut, nire pentsamento bat, gero hor, karo, tenik izango dago, albadan, uizin bat. Dara gudu geupe. Hori gara, la letxe, Neuk, Hilario, neuk izan dagoena, ez dut baten txarto, horre, esangot, karru tauzelekun be, hor karru batzuk kanpora duez. Bai, karru bibakarri geratzen. De hecho, eso es. Hortu be dauena, da barrize, eta... Ez, hortu be dauena ez da barrize. Alboku da barrize, Alboku parkatu, bai. Eta atzeilerin emandarakue da barrize. Eso es. Hori da barrize. Bai, goxiono nahi, badinutzu goxiono nahi. Hortu bena, hori du kanpora, hori geratzen da esebe barik. Hori itxitzen dagoen... Hortik rotondati sartun da segidun sartzi zalakon. Autobusek, kaso baten 6 autobusi mini, deuteteko segiduen. Bueno, ya que horretaz gauzetan... Bai, horten ikutauz, Claro.
Jake gauzen berbetan aparkamenturi buruz, ja, ametik engu bebai aukeri daku lantzateko gentiri, alde bengitzien erabiltzeko herriko gentie kotxie, porque ez dara normala da kotxe hartutik txibitzatik herrire ogize bardintzozetako. Venga, Ainara, zer izo hauek esan gehi, etxuti bengo zeuri txarre, neuk esako, venga, 60.000 euro erosten dauen kotxie haulan superdeportiboak, Mercedes, ez pasa kansatik, edo Porto Sarretik. Azelera gare. Hori beste gauze bat da. Gente asko dau, lehen etxizan duen hori, Txibitza esan dut eta aldazan beba izan Andrez. Gaztetan geuk etxizan duen. Txikite ora bakateko, zagoan narkotik kotxiaz. Supermerafiori gaz. Ez que hori beste gauze bat da. Ze velozidadi erutan kotxiek Portu Sarratik. Ja, bai, Porto Sarratik eta... Portu Sarratik. Ni pentsatzen dute Marta ega izela besti baino txarrak. Paraiso bat emizigari eta horretan izena kotxik bileko dana. Nik gauzuzen gernikera mehugo die bardin. Hombre, Martek esan dauen arire, udien bai ikusten du, martillora zuten garan gentien, noiz ipen, ikusten du zelako trafiku dauen eta neku arriskutsu esaten da batzutan umiek eta dabiltzez eta kotxik du ez velozidaden dizen. Orduen, aurra gaitzitino, di pentsat notet... Hori, beste... Hortik... Beste ide bat zangolekinik, ba ezito handizerako les martillu kudien. Bai. Akasa baten olatotik, Zer? monumentu doblekora, Bai. anezte kotxeri. Bai, da. Anerreza da, euski jartziko, Ai, ara, da duzu... pantala bat ibini, gente nagozi. Bai. Bai, beste aukera bata. Claro. Zuze Bai. zan duten, eskoiko mandan dauz kotxiek, Mhm. deskerreko mandan ez dauz zer. Dau, olatue, Nestor Bazarretxean monumentue, eta handik atxineko Fabriki, hormara, bakizoa hormiek eratu zena, politxo Bai. atxinen esatezen dalako rompeloaz esatilez. Bai, hauri. Ba, hautxe, artisti, estamos modernista gauze. Bai, ze beinola bezan zuen. Bai, gauz ikusten orain telebizinuen, portue, da horregaitxik gauz komentaten hori. Bai, Hau bai, manta, bitu, hor, utxitau, Bai. hori da, nik usten dut hori izango honekin metros, antizeudo zabalauen martillu baino. Da bai. Bai, hor, embarkazioetako zuzi, Lario. Pantalana eta sorbe, bai. Bai, ikusten Pantalanak ergutzak hiru pantalana guzeta, eta hiru file, ezta? Marka metro bat hori intzak. Pantalan bat ez du kamioi bet. Nik neuk dauen leku pentsatzen dut dauela, dauenik eta hobien, leuetxako, Neure ustez, Ramplan eta... Asegidu. Bai, ikusten zuzalante duen. Guzan aumenta beste... Ez daulekorik. Bai. Ez daulekorik. Bai, udin desde logo, ni zurtuten lotu topera. nahi. Eta gero, Operarte da. ukibidu gauza bat argita garbi. Aritzatxu gaztientzak, bai. Bai, edadeko personatzako, ja, aritzatu. Bai, ja, aurro baten esan doztelez. Bai. Da, gizona, bizi guzti nigun da aritzatxu. Entzuten daukazina. Gaur egunin badue, bai, klaro. Edadik eta nintzen dozko. Bai, normal. Eta ez du, da ikusten dutan jente nagozize. Bai, asko. Gaztetzi dutila, bai, Ez, gente nagozize bai, asko du. Orduen, zakoleki beste hori dana, bai, Guzu zan amplietie. bai, da dagoelez hor udaletzi eta Eusko Jaurlaritzak, puertosek, nik Eusko Jaurlaritza esaten du, bai, puertos, dana akordo batera inbidie. Nik ez dut ikusten hor, Martak esan daulekun hor barruen piztina bat. Neuk ez dut ikusten. Neupez. Bai, bueno, igual, claro, tekniko bat... Piztine naturala, aur zona, onzan plantieta. Aur onzan plantieta. Oin urtea, urte asko. Bai. Orain, nik beste gauze bat esango txutie. Horre, arire, rampan, da horretzen da martillo, noten da beste genteaz. Bai. Are kortxerak barroko mandatik goten dizena, zuek ondotu bat ez zuen? Kortxerak. Kortxerak. Kortxerak, ia saldo burtsu betinio. Kortxerak, kortxuek, delimiteten dauinak non alaiken ugerregin. Bai, hori da, limiteteko norarte alzu egin uge. Bai, dauz, ezin txai mini... Aizik eta hobetuko zuzan. Rektangulo batelez dauz, aulan. Bestera batera hori hau zuzan. Mari bere eta mari gora... Arabitu, aulan dabiltzez, aulan. Nik izan duten da, ezin txai ginen aulan, rektangulo bat. Horik... Ainara, rektangulo bat egin. Bai. Motorrai galteen barik, edu fabrika. Da ganera, orain edu fabrika ben badu nori
askoz hobeto, ganera, askoz da Hori hobeto. egon esaten, edo fabrikadure kanpora, hori mitzezu beste pantalan bat, paralelo, hor, moiera, kotxe kanpora. Hori da plana, Kotxe no? kanpora. Pantalanak ez du sorbe bai, Hilario. Txiringito bat ipini. Horre, komunek ez dauz ondo hor, komunek hor man kontra, hori da una kakada, txato. Da, desordenata dana. Bai, komunek dinosu ropolaseko entradakuek. Bai, hor dauz. Bai, hor dauna... Rampan albuen. Ai, rampan albokuek, ez pentsatu nik dinosula. Monumentu dauna. Rompolasen entradan dauela konbata, fijue. Hori lehen esan dut. Horren esaten hau. Hori txurrize bai dagoena rampan, txartoi mitze dau. Hori ure dana due rampatik da, betik la Guztitxe dagoelez beti, bai. Komunekor ez. Horman kontra, osea, putzu dana ondo imintze, tio. Bueno, gero beste gauze bate, beste gauze bate, geu begara garalakuek, eskara garbizek. Bai, berbik edu beti botaten du kulpie, garbitzuten dagoenari, bai, lehela guk, geure bururi bigera kontzientzize, garbizek esan igarala. Da eskara. Eskara garbizek. Hori komunek ez da ondo. Orduen, batxutan gudu, hau bestiz estrie, bai, gero geuk espaduntza boten gauza. Beitu, dakozu komunekor dutza beste albuen. Ibili, ure guztizeko gauzek albos, tio. Geri mitzezu Cruz Roja hori zehan da, hori katxore bai, dana ordenata, tio, leko gehiago egongo zan. Da hori ez da kostaten ez. De todas maneras, Hilariok esan daun moduen, parkatu, Hilariok esan daun moduen, horremollen baduen, Kurroja esan zu, no? Bai, Kurroja eta... Nik ez dut, bueno, zentsune, erreza ugingo daula. Dauen lekun benik ez dut baten txarto. Kamizen bide, porque... Bueno, askotan kotxega eta herri, ia, erreztasune gau gozto pate. Erreztasuna, bai, dakoen lekun, Ez da pasaten herri. Kentxin badauin arraunlari zen hori, ez dinosu kanpora dula arraunlari zen... Bai, arraunlari zen due aurra. Aurra. Kurroji bebai, eta zeu zergiz jau esan zu, ez da itxe. Da komandantzize. Da komandantzize. Osea que, Marta, aparkalekuek gehitxilotuko. Komandantzize, beste gauze bat. Zertarako dago kofradize zarra. Zertako da? Kofradize zarra. Altzeusten, kakaz beteta. Hori usabadak. Gero gudu eukin errize politxo, hor dako zuzatzen zara da hor... Kofradize, etxona kaka. Zetxikara, hola, ez dakogu casa de mar bat. Ez dakogu ez meon, casa de mar bat. Ambulatu izue. Zer da hori? Horre temak atatu zen. Ezin da esan. Horrek temak egin zuz berbaia, Hilario. Bai, karo, horre tematako ye, Zer dako ye? Mucha amiga. Perdido, dauzela portu daula sartu nahi. Neupe zeuaz nahi, Etekin ez itxikeiatzen ataten horrek gauz. Sobre todo, niri moten buroko meian dize, leko handize dau, kofradizarra. Bai, ambulatu izue. Dauen modun barri. Ese moti, ez dainik badan. Casa de mar bat. Kantxagari zena aurrera baten, betertuli baten. Horren buruz eitzen berba. Ez da, akordako zara, Hilario. Ezin zatxo, ez da huerarik ez ere txeko. Holan lotuteokin. Horrela urteten dauniko sententzizek eta gauze, porque horre Madrid eta kofradize dau. Bai. Hori legien galdetu txakan era persona bateri, dakizena, anekuntxuniko hori konversazio, hori legin da Madrilen kofradizena. Kofradize egintzon zedidu Instituto Social de la Marinari. Bai. Sozial esatzen zandales da medikuk eta horretan. Da hor dau firmeta, mientras hay uno, hay, del Instituto Social de la Marina no se puede dejar fuera, no puede salir de fuera. Orduen, gaur egunien, medikorik ez dau, beien dago ofizile. Social de la Marina dau. Bai, karo. Bale, bai gauzak aratuten diez ez da. Bai, ez da, gauzie... Ez da intzen... Bai, konponbideren bato... Konponbide ongo da. Hauri gote esan, Hilario, zeuzelako konponbide honen bidau. Ez que zinan esan da, ez que Holanda firmeta... Gudu herrize ondo guzi, da gero ez daku alternatibe, gero, lekuek, ederrak, eta... Ez que gauz lotute beti, hau da... Kofradizen bebeitu zelako leku dagoen. Hau da, seguridad soles, oie... Kofradizarran bebeitu zema terreno dagoen. Bai, kofradizena da. Bai. Igual kofraire bat zuzen, zeu inigo. Eta neu da Marta, bueno, hotel bat ingu desango txu, eka 5 milioi eta listo. Igual hau izango da. Ni epoka baten egon zandan kozinero famoso bat, zango izena. Eta erosteko abesti eta inzauen kontue bitxe bilau eta bizei,
Aquí no cuadran. Hau nik ez dut atatzen. Aquí no cuadran las cuentas. Hilario, kofradizarra ez da Eusko Jaurlaritzara? Ez. Kofraizena. Kofraia San Pedro de Bermeo. Aukerak, desde luego, bota zuien, behin olabe esan zauen honork, ametik espasateko kotxetik, Portosarretik, amen egin, Subibet eta tapateko. kofraditzik aurrera, alizateko aulan egin. Eta espasa... Dirección única, guizuzan, no? Guitxi. Bai, ez da, ametik Dirección, bai, ata guztiaz bekotxi bilko lekide, Pero bueno, galdera txubedako zebentzako. Zueri para tendatxuie kotxe bate, F bategaz matrikulen edo D bategaz edo nongue, andadino txuie. Ia, parkatu, erderaz, edo zer da, inglesez edo, excuse me. Non aldota parka, non noiz esan zuie bitu, juen portora, sarrera, edo kansara, edo bota zazuie. Ni goiko mandara. Ni be bai. Hauna bota zazuie. Bai, bai. Ni bizetara etxado. Hombre, bai, segun atrapaten txuien be, bai, seuri, no? Niri pregunteten badozte. Hemen, hartzako rotondan paraten txuie, edo ametik. Ba, bueno, hor bai, horretzakote gora. Hemen paraten zui hartzan, da gora botaten zuie. Bai. Bai, kaialden aurrin badinosti, se puede entrar al puerto? Orain, geroeko batzun kasuero ez berat. Ne puesto gure nuriko kanpora da urre bakoten aparkaleku etxatie bat amateke kugara. Erio ginezketero. Otu badinozten kaialden albuen. Erio ginezketero, bai. Erio ginezketero. Alde aparka hemen, bai, pitu aurtako zu leku, badago leku aparkateko. Nikola nintzot, hori, batzok izan aurrinero, kasino aurren badinozten batxakote gora. Guke ez dako horrez, guke fallo nik ez da itxe, fallo handitzuku topadun dorista puerto zon gulpe, ze etxek ez da egin erretenen kaso baten pixo gui berantz, aztion dolostine honai, da plaizen daue kategoriko bat amatek esan dozten, eske erreki dau, errekia, erreten, balde bete urpasaten dena, da metru Bilbon errekin nazpitzik, eta dolostine hiru piso... Ondartzan azpizan. Edo kanpuen da gero erretenen bertan... Janiko hori obri Engeniko... Guzuzan aprobetxa. Barriztu Engeniko. Herriberati sartun da beste mandatik urtea. Ez da esango zatxarra bai. Beti daku, nik esaten dut, eta ni nau enamoratan nire errezekan. Bai, beti esaten du kulpie albokuek. Kofraitza, diputazioek, Madrilek, ero Europa. Horregaitxek egon nahi esaten. Batek etxen dauta, bateko kinbida kulpi, jolin. Ez da, Hilario. Bateko kinbida kulpi, errue, ez badixen eitzen ondo gauzek. Hori baletxe pasaten dautxe. Eta, zelan da esakeri, beti urteten dozterderaz kasu, nunca llueve a gusto de todos. Bueno, ya kuadrilla, orduen, nork itzen dago ondo? Bakizuien nork itzen dagoen ondo? Ni bai bitu, Porto Banús, amendaku, Porto Banús. Claro. Ai, amigo. Hori beste infrastruktura bat da. Hori dinotzu zeu, jute zalak amaboste gure... Ez, keba. Ai, mucho money. Bitu Marta, horrein gauz Porto Banús entzuliri izango txatik gauz ikusten, Martari gustaten atxoletana, ondo ordenata... Politxo, ara. Hemen, kotxiek mandauz. Hori norena da, portuna edo herrina? Txakurrepe poltxatxu ruten dago eskaitxe. Bai, eske, klaro, hori beste nivel bat da. Ez zuen Porto Banúsera, atrapa Dolostin, ez zuen topate kotxerik. Neu nahi, Claro, ez que hori beste gauze bat da. Haure detxikut esan, geupun jula fallu, dinu geuk, neu azitxe. Hermiones imitzie. Eta bitu zema gente oten dan Donostiko plaizen, Edo kanpoen, daipintzen zu autobus lanzadera. Betu, haurako zu, orain Donostik usten du. Beitu. Ez uste kotxerik. Ez dau portorik Donostin. Ez, plaizek. Da kotxin nondoz ba. Bai, ez dau portorik. Portue bai, Zeran izarra. ez daula, porto zarra labo. Ez punten. Zarrantako zu punten. Traineruken barkaten dizen punten. Bai. Onatxau, ez, Aurrako zu portue. Aur izan da portue. Lo que pasa que aurbe orain dauz bakanoak dauz aurbe. Bermeokulez. Hilario kudagoena santa ez dagoela kotxerik. Ez dagoela kotxerik. Kotxerik ez dagoena. Bi. Kotxe bi. Guardianak esango die. Betu zeleko dagoen deste kotxerik. Ni lekotan egon nahi ez dauzela kotxerik. Hori da, azkenean diez kostumbres, ez da? Bai aldiez ipingile, parkaluak kanpuen, ez dakiz orain non, Ez que gauzi hori den. Non dauzitzen orain, etxe bizitzeko hori
Parkinetan, dinosu. Bai, epiki parke kanpuen, tepiki autobus lanzadera. Eta horteko herrira. Leketxotako hori. Claro. Leketxotako hori. Leketxo kanpundako zelako, aparkaleku. Leketxora zuez, hori, danon aparkaten zu, a tomar por saco. Bai, ez un protestaten. Bai, hemen dano protestatu. Da hori, enarak esan dauena, periodiko bide bai, kotxien. Da, egitu, onbilazter, etxirtuz, herriberan, Ormazanan. Bai. Handako zu beste laragoi kotxe ere un kotxe. Are dana kanpora zu. Are kanpora duiz. Bai. Jutu baten orain. Ormazanan due, eta gero bestin be bai, no? Bestin de momentu ez, gure albunez. Aia, errosui ezeun albun. Esan zauin, bai, Ormazanen bai. Ganera... Basuen albun kartelata dana unzan imintxe, no? Hilario? Bale. Bai, hor bai, ikusten gauzena. Etxitu, ez? Titu zema kotxe da parten daue, Beste kotxe ez. Hori konstruktora. Bien, horra duzen. Bitu zema kotxe dauzen, hori dana kalera. Herriberan aldebidez plazan, hori herriberan begien ezin diaz egin gare aparkelekuak. Herriberan, non da, zure txea horrien. Tanki dauleko? Bai, eskatazen bida? Tanki dau. Begien? Bai, tanke de bombeo. Karo. Gaur ondiz galera. Saneamiento guztile, errikue saneamiento guztile, hortitue. Hortitu gero bombakaz purifikadora. Hori ondo dago. Bai, dako zu erreten lago argola, dumien jokola. Ez dago, amentira begire da. Hane, enbizan da, nerzen barruen. Lekuk, nipitzen dugun dila, orain, arazoetako. Egite da, gero bermeo da, Depora baten. Turistikamente, hori, azterbente eta pasateko paraizue. Komenta. Biziga izena, vivimos donde vivimos da, bai, es lo que hay. Depora baten be bai. Gurelako herririk ez dago. Onzan usubilue, bermeoko lamerie, zeutino zula erretenen, lameran, bermeoko lameran, azpizetan, behitu zeman leko ongo zanan, bai, Pero bueno, se queda todo en agua de borrajas, esaten da moduen. Orain ez, ya... No todo, pero... Orain atzati eta intxi... Bai, ez. Hori izan bida hau... Jakingo daue... Hori izan bida hau... Zematan, pero el coste es real. Bai, bueno, badu... Bueno, ametikia komeziten bai genti, Kotxik, bihar da modun erabiltzeko bai, ez da? Hau esan duna, hauri da, eske ez da. Ja, osta bere, hainaran rebendikazioen, mesedez, 60.000 euroko kotxik erosten zuienak. Ez duen portotik, mesedez erakusten zeuen GT último modelo. Ni behintzet, eroste madoten Ferrari bet, portoti pasabina. Hombre, lusiteko, oia, eke lucir... Bainigo eta uretara txako datzu. Nibe. Gamartat inoz, bai, ez, berako lagundu guztela. Gauzida, gero, dauen arazuaz bermeon, dauen arazuaz, haunen ari de nuen, askok eitzen daugie, garaji okintze be, kotxi kanpun itxi, nik aurre itxatu paten zentzunik, nik etxetik minutu bire dakot garajie. Ez da zokurriten inoiz be. Etxetik minutu bire okintxe. Horain, badin ustazu. Momentu puntual baten, bai. Eso es. Derrigorrez goizaldin jun bizarrelako nora, bai, ostantzien. Garajin baino beto, ni garajia hilo hartu dut, kotxi gobernata gutxiko kurioso okitxeko. Zabonda. Ni martaka segunen portolazun da, nau, garbitzu behin bidela, zikin dago portuen. Aztion egonai kanpuen, azazte... Zikin zer, ure? Lau, zikin. Ure? Ez ure baino guidotzen zeukezazuna sarie, karrola... Bestalekue, kamsakue. Kaso baten, kamsan, eta... Hau mandi bete... Hau mandi karro batzu, burbili pestako biena. Hau bai. Da, kontzunetantik, Batelak apurtute dauzen modu, hori ezin dizkendu horre gauze, nik ez dut ulertuten. Batelak destrozata. Ondarru nintzaui da politxo da ondarru barrestut eta kofrailek egin eta bai daue guapo, damen, da politxe da una batzutako zikin, loi. Frantzunatzetan be bai. Karru, haize bat urtin ondiz, ez da itxuna egiten badabin. Karruek, atzineko karruek, destrozata. Normin kontra, Ara, aurrera. Hori dana, bitu, hori da, horantza. Hori, zentzitego mide hori. Hola, bitu hanen karru garen dauzen. Horre karruek, Hor. Burbil barik. Neuk esango txutie. Hemen dauzen honek, ondakinek,
itxitzen dabie, ze honek erabiltzen diez, zer honek izena. Horre sariti ez. Bai, honek hartuten dago enpresa bat, hartuten dauena hemen itxitzen dabienak, zer honek izena, hemen daue saretu ez, zer honek izena. Hemen zuretzaten algun dauen eskini itzen dauen enpresa bat dau, honek hartuten dauzena ondakinek, eta eruten dauena frantziko enpresa batera, ternuako eta horrek itzen. Bai, hori bezarie, horre bai. Bai, betu horrek arru, burbile pestako. Bueno, horre baino txarra guen dize, bai. Betu hori. Da ganera, eruten badan, bueno, horre loizete usan beste, loize batera sartu. Da zikeran hor argazkitzen dauzenak. Erun loize da. Ez dut, garbitzu hori zikin dau, loi dau. Hor argazkitzen urteten dauena zikeran ordenata dauz be bai. Zikeran etxureta, bai. Kansakuen, egotxako bai, lotxagarri zera. Horrein miliki dau Puerto Seka apurtxu sartu. Askue. Apurtxu garbitzu. Ba. Nik pentsaten dut. Niretzako hau baino kansi daue, kompletamente, kansi dau. Da kansa bai, bueno, kansa igual gente gitxeu hilko da, bai, abin bide garbitzu, nago esaten. Hilario, lehen esatu moduen, ez da itxe ikusi eri balekide. Arbolak azitxe dau, saritan. Arbolak azitxe. Ganera, gogorra saritatik. Gogorra hu da. Lehen egon da irurun da piku vapor, da garbi gote zan. Ojo, garbi. Hoi dauz amalau. Da kotxe barik. Eta bitu zelan dagoen hori, antxe gauz ikusten. Orduan, hori bai, hori aur bain bideu, Puerto Sek esku... Ez da izera dauen eitzeko, ez da, bai, eske hori dana, hor, bai, ze terreno dauen hor, ze terreno dauen hor, buah. Aparkateko brillo bat. Apupetu, garbitzu, biniero... Ez da itxon duin bat deneu Google Earth imintxoti eskara salduten, bai, horrein momentun gauz ikusten, kansako parteko, neberien eta... Bai, kofradi narteko sakuek. Kofradoratik kofradi den bitxarten dauen edara. Eso es, kofradi barrire. Bai, kofradi barrire. Hori gauz ikusten. Nik gaurko gaizeri arirezunde, nik nire ustez portuek gauze positibok emoten dago. Bai. Eta lehen baino hobia dauela, bai. Oin, gauzek enbidizela hobetu, badanalez. Hori akorduna, bai, ganera aurro baten eukintzuna hori da turismo, Ez que ez daku, betu, ez daku lekoripe, poligono industrial bat ez dago. Bermero ez dago terrenorik, hau bat ama fabriki bat, gudo bat, ez dago, hori amestan egin. Bai, gutxu taller bat ekarri da, egun persona, bai, igual inigo da neuritxi txabidu bere ganera. Ez dago, egiz hori da. Mujike dau, arro izan dautelez, da martxan hau entera nahi ganera, lotute gonzan berakar udaletxik ukuntza mujikuek arazuek, eta bueno, martxan da horren, badu garbitxuten da, anegon dalakon papelera bat, eta garbitxuten da kontaminazio handizek itxi zauen, segun zebe. Bai, guk ez dago, da ganera ez dago, ez da torko, ongu momentu. Bermeok ukuntza barazo bat gogorra. Udaletxe biukin jagula. Gaztik esaten du, nagozi bakiri nora nuen. Gaztik esaten du, zelan udaletxe bai. Bermeok ukuntza udaletxe, eta kofradize. Eta kofradizek agitzute esan da udaletxe baina. Bai, alanta. Askotan. Bai. Anedota real bat esango txut. Etorzan Fagor. Ditzen un fabrikie. Bai. Zuen montzoien. Bai, Hau txeden non dau BM. Ango izan. Anemizago. Zue. Gentik esatezan dauen arroningo daula, gente herrirezungo dala biharrien, da itxosotek urtengo dala da besti itxosu. Gukin zu kartabat zokoatu. Bueno, bai, hori hipotesis beta, zeutu inosuna. Ez dakizu, noke montxon zu. Pero... Bakarrik. Mon batxon... Justurin batek. Bai, Hilario, zizu zan. Nik ez izan zuke montzazu. Ez. Bai, ez que zizu, ez zizu esan, oie, jakin barik, a ciencia cierta, ez zizu, atza... Egote zan dan, konfraizen... Bakigu, gero, onzan zurrumurro askotan. Esaten, iazateko bihar dan fabrikek itxosu dakuta. Bai, ulertu txut hori be. Nik ez dut esan, noko montzazu, que Dios me libre. Hori da bardin, bakizoko ondartzi geuri izan da. Playa de Bermeo. Hogeita zazpirartie. Bai. Ez du ez pentsa, irailen amaiken... Errekar arte. Errekar arte. Orduen no pentsako zan dauen, benidorrelez. Igual kanbize bazan, bauri,
Holan baguzen atzera, Frantzune, ez deguzan egin holan portue. Mazke, nola maitxuten da Frantzune? Bai. Handik izan da Bermeoko portu intxeko. De Sancho Bien que estaba loco. Hubiera sido gol. Beste herri bete zango zandan. Igual, arrazte Lucas... Beste era batera, asko zandiz hau. Hatzez ez du behitu bihar. Horrendaku dakuna da, guk gaur egunien, nik ez dut ikusten neuke, urte askotan, mazke turistikamente. Lehenez aurra guzan du, ez da genti ez, bai bizi bai hostelerize, etxe bizitzak, partezarrien etxikintzi asko konpondu, etxe bizitzantzak. Kendute Bilbo gaugariz bigarren. Eta dinostenak, partezarra bizitzu. Neunei bat urten dutena partezarretik. Partezarrin bizitzezak gaixen danok herrizen. Baita nozun gaizo, betora. Asesora, garaji eta tal, besti. Eta partezarren zer nor dator, bazte bete datorren egin zen. Bueno, partezarra beraren kantu dako, Enkantu itzozo petekue. Bai. Bai, zemakaren pisu zara, bigarrenan, ondino gazti zara, ondino amazortzuterako zu. Alegaten zariko amazortzi txike, berrogeire eta berrogei txike, irurogeire ezakotazu bigarren pisora. Beino lan bezan du. Aldezarri da. Enkanto, obina. Esan zuen moduen portu txipe, aldezarren txipe zanen bide. Lehengun aldin behitu zelan dauna aldezarra orain gero, Ez da, gu, nik, bueno, zuni baino zarra guzara baini, gaztetan, esatezan dan, esto de leones. Intxaustekuek dauz posarren ez da orain? Intxaustik alekuek. Intxaustik alekuek? Aspaldi ez dauela handik jale horik eta. Bai. Norgu dau, ascensora edo garaji portu zarran enkantu dakunien. Galderi da. Enkantu egaz geratuko gara edo garaji gaz eta ascensora? Ni enkantu gaz geratu nahi. Bai, Bako txako kiko daugeran... Marta Kondino, eta bi urte dako. Asko nartien. Beti eta bi urte. Galdera txubetingo txute zeuri. Niri? Bai, zeuri betu. Ja, venga. Lagun modu Ni bakizu, hamen gudotela almarken. Juan den ardiz, hasi, udaletxeko iturritxik, da maitxu landabazon karnezi izen. Badakizu zer dakarren, erderaz da euskeraz, berbabi. Se vende, se traspasa, se vende, se traspasa, se vende, se traspasa. Lokalak dinosu. Lokalak, ez da bizirik. Ez da bizirik ez, bai. Aurrik usan dut esan, bai. Aurrik utxut esan. Bai, esan barik. Eta neu bizitza esan aien, handik urten dut, bai nirelez, eumile. Askok. Eta aurro baten esan duten, akali izan da, geuse danak ukintzauena. Esan zeukuzun gauze bat. Alparkate ize, bai. Kasku sarrak danak. Otsarin txekuek, bai. 95 Karboneize, bai. Dana, bai. Banaize, bai. Bai, dana. Pelukerize, barberize, dana. Aterkinek arreglak tekue, bai. Dana. Hori dugun iztau. Hori nardi intarzon da. Bai, hori beste gaize da, Bai, dut izan alanda. Bariko eningu berba horretaz be bai. Portotik kanbizen du, bai. Nau ezen gudot esan da, nau. Martak esan dauna, zer moten da portuek? Ba, moten da, gaur egunit dana. Dana espadan be, Hombre, gero badau presa biero dauz, da eskerrak aurreri. Dana ez du zango, bai, Hilario, dana ez. Ez nabadoz. Herrizen badau. Ez nabadoz. Bai, bueno, dano handau gruie. Bizigiz hau da, korrizek, hori baino. Gruien ondau. Zein? Gruie zarra. Egon zan... Titanic. Eza akoraten. Titan. Joder, non da hori? Ke pena. Hori Gangile. Hori bakarrik ez, bermeo horreztukin zuertarik. Han kuadro txundako zu, Hauri. Horreztu, argazki zentzen da politzau. Ez dukun zuertari bai técnicamente. Porque ez hori, iturrizek, labaderue, Bai, labaderu. Eumile gauze. Gauze politxek, bai. Beste batzuk herriz ezagon nintzen guke kenduntzu. Kendu, bai. Eta... Bueno, iturrizek handauz. Iru iturrizek dinozuz. Bai. Iru iturrizek haitzitinuz. Handauz. Handauz, bai. Neogotilez sofantun beta. Pero bueno. Gernikar hori behan dauz. Bai. Hori, behitu zeuaz nau, labaderue. Labaderu zatezan da gauze bat. Anedota bat ezagotzu, portuen da gauze bat, bite bat, amarrateko bapora. Eskerra persona bateri. Sino, habe kenduko zan da. Portuen egon bite asko. Bai. Da, kendu zain dana, Claro, motorraz konzin da.
Embarkazio asko. Pageratu de, arkupin non dau. Bai. Are postiek, itxosola jute zan die. Bai. Areke, lau poste dezo, bat, bi, hiru eta lau, gero arkupe. Hor postin erdizen, bite bat hau. Bai. Persona bate pasa zaniko ikusi zaudanak etzaten da. Eso, ¿cómo podéis hacer eso? ¿Cómo podéis hacer eso? Alan dago abiti. Apenida. Ez da geratu, lehengo gauzerik eta ez da geratu Marta. Bai, beste bada... Guri bakarrik ez dana, portue. Edur fabriken lekuen bebai da beste bat. Aurrera hogen kentu horren komentaizu, ez da itxe Beste gutxi. unea tatza eta gaski bat. Parrizero, zarra. Zarra uste bat esango dela. Egun fabrikien. Paputzu eta aurrera hau. Ez, bai hori barriz da, vale. horregote zan dien hori barriz da, hori mueli vale, barriz da, vale. labaderu pegundi, bainera pegundi beste mandan, arkilitze zan da, hori historiz eman uruzi da. Portun egote zan dien, bainera batzuk udaletxi kobreitza zan da, hori beste, hau txegau ikusten apuruet, hau ikusten, hau dago bite bat. Ikusten gautze ordenadora. Bai. Hau modernizeta dago itxuki. Bai, imitzu solo para nostálgicos, imitzu ilustrazio. Hori da Pareten kuadruen. Zazpideun da larogeta iruko Luis Pareten. Eta hor agertuten diez, Santa Maria eta talako espanain erretuten. Aurrera hau komenta gendun, hau trastieten ibil dailakon. Santa Maria de la Asunción da udaletxe aurreku, ez da talaku sanikue. Talaku da Santa Maria de la Atalaya. Lehidun jote horretan da. Ez aurrera puntualizazioa ez zuluenek esan zauen. Nuestra Señora de la Atalaya estango zan. Eta bai, komenta gendun, Nuestra Señora de la Asunción dala talakue. Eta ez da esan talakue. Talaku da Nuestra Señora de la Atalaya. Eta de la Asunción da udaletxe aurrekue. Santa Maria. Santa Maria. Hemen falta txona bakarri da. Puntualizazioa. Hemen, haulan, Golf, GT... Karabineruen kaseti falta da hor. Beto hortik ikusitzen da, hori autentiku da, Pareten kuadru da. Bai. Herri Carlos V intzauen, gero destarren intzoien oneri pintoreruri, egontan Suramerikan urtazko. Porque biltze zandan herri historiz ledutalakon behonei kuadru gaitzik. Biltze zandan herri zemigaz Madrilen y andaban, hantxe esaten da, Zaskaniko tabernan zarratuten, dintxoin desterra. Betu orain noizkudan eta zelan egondan Bermio. Orduen ez da... Bitu zemat hobetu den, Marta, orduen ez da... Paraizuen bizian. Aparkaleko arazorik ez da otezan. Bitu zemat hobetu den. Paraizo baten bizian. Zana. Kotxin arazorik ez da otezan orduen. Patalana beztauz, Garbi. Bueno, amaitxu orduko bebai gudot esan beste rebendikazio bat, itzitzen bazazuien hori martiun asuntue, albadan luzetu apurtzu bet, jente gehiago herrikuike aprobetxateko. Nori dau zuzenduta inara dinozune, martiun asuntue. Martin luzetu? Luzetu ez, gutut esan. Bizi gizau emon. Bizi gizau emon. Aukera gizau gentik. Aukera gizau, hori da. Oteko... Da zelan, kotxik ez duten. Leko txel. Besta diziran iko Bai, bueno, baietan ez dauzetan kendu be, bai, Marta, por ejemplo. Bitu gutxuten gara... Ez da txarra, Bai. Genti aparkaten dau, rampan alguen be bai. Bai edo ez. Bueno, bai, gente etorrin bide, Marta. Bai. Berriro, un poco de orden. Horren arire... Horre piduz gero, esangot, infrastrukture piduz, azpigiture piduz, ez badagoen infrastrukture, soiube dauz atxentxe, ez da inoizatakun temie. Soiube beti da itxeko, da beti guzen dut bardin, lotute badagoen, ez da egizer dauen hor. Bai, urde behien dau kanonetik bera. Ota mazaz, izin jekutu. Askanigoko nobeda dizan zan, izin jekutu. ota mazazpi milioi moten daula diputazioeko obri itxeko. Non dauz diru, gero. Bakatu, hori da, kanonera arti, larrarutik kanonera. Bai, ez dago intxezebe. Bai, ez dago intxezebe. Orain azten da, nik ez hori duzebe. Bermeonez, urde behin ezin zer egin. Da, karo, gero gudu errestazu. Depende no saran, hori beste gauza bada. Ez. Tunelak emitxeko be, jutetan batek esetzen Da gugen jein bai, alda emi. Non? Gugen jein. Haure getxu izan, aizin badan izin Horra itik izaten txuilariok. Haure getxu dinotzu. Desastre. Tunelak intzeko be, alderdi batek esetzen izan da jutetan. Ja. Nire galderi da, eta zelantzungo di gaztiek, albarkak mungir hartien dan kanbize, da animini korbati da kotzin duen. Bai.
urde behin gauzelakon. Ero, barriztu bigaiz gaue bai. Badakidu gotxi soilu betik ikusten deniko, munduen deunik herri politzena Bermeo da. Da bizi bigari ez berton. Karo, kanpoko gentik esaten dauna, askotan esaten, jo, qué bonito y tal. Ahora, no quisiera vivir aquí toda la vida. Ja. Porque para salir de aquí con el coche, Bai. de ejemplutako zu. Psikiatrikuen, enfermerak eta medikuek, Hainbeste. zelan hartu, karretere mante urteten daue, Bai. ez da gure. Bai. Azikeretan bai, ata daue plazie. Bai, minimundako ineko, baduz. Eskapitzen daue, Gero- alan da. Gero Gutxiko bostetan, eri bakoien beste leko bat dela Bai. tranquila Gutxiko gura bostetan egiteko. zeritan azteko biaren, zualtza Bilbon, bostetan, neguen udien... Eta hor karreteran ganera etorri. Urte guztizen. Nik ez da itxorretan ordutan ibiltzen bat. Etxugure, Sortzi urte intzotez nik junda etorri mugizetik Bermeora, da hor karreteran ibiltzen da beste kotxe, goiziko seiretatik, ja? Eske sinestu bez, bai Bermeorantz eta Bermeotik bai kanpora, Bermeotik bai. Beste aldetik, Pilo bat. tunelak, Eta parkatu marta, eta beste gauze bat, esan dutena sarri, da esaten dut sarri gaur egunin bai, ez da zelan ez da pasaten gauze gogor hauek hor bidien. bai. Ze hor batzuk, aur bai zuten diz, batzuk, Bai. Bai. Bueno. Ba, Fernando Alonso, atzin ikitzen dabi, Fernando Alonso. Hauri bai irresponsabilidade batako persona batzuk kotxien. Eta haulan betutan utxe ikusten du, goitxik, Bermeo, Euskal Herrien deunik herri politzena. Bai, bentajaz. Hor ez dau tertulirik ez da? Ez. Danok ados. Danok ados. Hombre, Zesangu. da kanera, ez da hona hoz nik esaten dut. Batek esaten dut niko. Hemen argi dana dau, ez da hona konforme, maleti hartu dako zu trena. Venga. Dako zu vapora, autobuse, Eta aletak. gure bat zuneko erengo txade, derizor hartina, abi bintzuteko. Uber gure batzun, aletak. Hemen paraizun ez da hona konforme bizitzie, tiene lo bueno, positivo y tiene negativo. Hori da nalez. leko danata. Zesangu ba, danalez. Hilario Hori ba. leko danata. Geu zesangu ba. Hobeto zumbiga izela, ba, bai. Geu herriguk esan da espadinogune, geu herri Eta gero izin zela eskatu goiko zerue, izin eskatu. Eske batzutan Nik ezin eskatuten dut hiru enpresa. No. Enpresa bakotza, 1000 personakue. Ba, ez dator. Hori da neukitzen duten Ba, ez amezta da, bat. ez da, ez da. Hau izango leki. Ba, ez da leko hori eta gau. Dakusena pegerota penasa du ez da, Bizi gaitzelekuen, Hilario, eta orduen bauri. dakusena Nondik pezine... ataku, ba, nik eske niri inok ez toztezan, hau ez, esaten dugu ikaso baten. Hau ez, bale. Eta, galderi da. Eta, lepu altza, ez toz balize. Ku pentsaten dut aprobetzen bidu ledakune, Bai. topera, eta disfruta herrizegaz. Hombre, bai. Aldi zela hobetu gauze, ba, bai. Marta Bai, batzutan ezinezko esaten da. Ezin esku. Da Marta Tinona errosoidako horromatu. Akutsu garbitzu zikin dauta gauzek eta hori bai. Ba, horregaitzi, beste erremedikazio bat. Gentiek, okintak lebe bai garbi, ez, bai, geu be garbi, Portube bai. geu be garbi izan bigarela norbera. Norbera esan hori, bidaue. Norbera. Emon bidauena... Zantzariek eta hori... Ejemplue. Ja, bai eske norbera, geu personape bai gara, loizek. Ja, hainaran partez, orduen, mesedez, kotxien, zeuen 60.000 euroko kotxien. Portotik pasatik zerean, bentaniletik, Hori kotxie, famoso hauengo da. 40.000, 60.000 kotxiek, daro zuienak portora, ez bota bentaniletik, zaborra. Zigarro hori pez da, esebez gero, kolilek eta horrek eta... Dabitu, bueno, akordo hori pez gero, akabateko, ja, zeu zer gura esango zuie, amen, eta Google Earthen hau ez dakitxe errepikatu hau, porque hemen ondo eskupitu, botaten zu batxez, eta fiketen bazarien, Bermio dau munduen erdi zen. Erdi, hombre, Ez Bilbo, ez Bilbo. Permio. Osea, Alan da. Entzuko zan zuien sekule, no? Ez zuien txuni noizen Bermiotarrak etxik munduen hiru arraza bakarrik. Bai, bartza, zurizek eta bermiotarra. Da Bermiotarrak, Bai. ikusten dut bak zuien. Bai. Hori sakera bat, bai, bueno. Fanfa txua apurtxu betitzeko. Muy bien, kuadria. Zer, geratu da txuie porturi buruz? Ez, nik datu gazetu nahi da Bai. modo eta portzu Ez, neupe danak apunte dute zen danak, ukutu duz, ala nolaan, danak ukutu duz, karrote zen danak. Dato danak dinozkuia Hilario orduen, zer? Fastiz eta gauzela. Ez, bueno, gaztadala dio batzuk, gaztako egizau, egun gitxi barru dela zeuzen. Bai, nobedadik esan zuie, nobedadik eman zu. Astilleruna. Ia. Eta pentsaten dut, Zeuser komenta duztie. Ogota maiken prentxaurre bat hau, konsejeri dator,
Eta, bueno, hor jakingu orduen. Zurar pizaten jonatik, hor jakingu. Bueno, konsejerik esango dauena Hilariok badaki, bai oso profesionala ez dago esan. Bai. Hombre, karo. Profesionalak ni nahi amateramen... Periodiste hona, arek eta koteja arte, periodiste hona pesta gertaten notizizek. Hori. Ez da, Hilario. Radio Makuto. Bueno, oye, nobedade hona badan, da herrireko, postutorri. Nire boteztazio gaie eta nik itzen prepara, dekarri... Goizio komenta dozti, horren buruz me komenta dozti goizio, zeu zertxu. Ez, horren beste arte, zuk beste arte, bai, zeu zertxu. Horren astilerune gali. Lehen ukitzen zandun itxuki lehen. Hombre, itzen zandu, bai. Pastaketar daue? Pastaketar daue. Ez. Bueno, ukin joan urtitan itzen zandun hori be. Noiz benka. Ja, dala zintzez daki. Zeuek esaten zazuen, nik entzule modure. Dala zintzez daki. Noiz benka itzen zandun. Gai egiztun zakitzen zandun. Utete zandau bertan egunien, datu, ez dakotzu ofiziala, zer ingo da, ez da ingo, desbardine da. Horren kaso baten, apurtxu bete, bai. Noiz dauen, zeuk esaztazue dakurla kultura da gauzek ero, Bai, sekretu ikitxik usapurbe da. Claro, spoiler. Nire gaurko konklusinu da, bermio dala munduko herri politzena. Kotxe karuena da. Hauri. Bai. Bueno, eskerrik asko Laurori, placer bat ezen da zuekaz, astelen politxeokin. Bardin. Eta aurrera, bengo, geure sintoni barrizegaz itxiko txuti. Venga, ondo segidano. Eskerrik asko. Agur. Itxuki irratiak ez dako mugarik eta zu geratuko zara ametik. Loizetan, baporatan, egongo gara uinetan hainbat ez da bai da sortut nahian. Bermiotarrez erabilitze beti zeure erara. Postasuna zabaltzeko denon artien. Uine galdu ezkero, 107.0 ta orduan gozatu. Itxukirratitxe da zeuretzako biena. Sintoniz eta bizitza politzauela. Bizotzez maite zaitxuz, zeupe bai maite dozu. Ez egin banegarrik, barre bakarrik hau da itxukirrat.